Eta, bueno, nahi baduzu laburbiltzeko repasatuko dut, esan dugu garapena badagoela, lanak gero eta benetakoagoak egin direla urtekin, bai izkeran, bai kontatzen duen horretan, eta adibideak asko dira, ezagutzen duzuen Garaizarkoa poema adibidez, poema polita, ederra, oso polita. Ez ikusi zer nola berreskuratu duen urteekin iragana, bere historia, bere lehen hasierako urteetan albo batera utzitako hori guztia. Eta garapenaren alboan konstanteak ere badaude, aipatu dugu errabezaren sentimena, ekitearen aldeko jarrera aipatu dugu, baina edo zentzu guztietan, azpimarratu nahi izan dut ekitea zarerengan ez dela modu itxi eta itxu baten batzuk hala ulertu nahi izan badute ere, nire ustez Sarrik oso jarrera irekia eta humanoa agertzen duela, eta irekitasun hori ez dara bakarrik agertzen jarreran, idazketa planteamendu moduan bebai. Jarrera ireki bat baldin badaukazu, derrigorrez zure idazteko modua ere hortik joango da, ezta? Eta horregatik hain zuzen ere, azken aipu hori ez da, irakurleak gogo eta egin dezan da berak bilatzen duena. Eta hori izan da hemen entzun duzuena, nire gogoetak izan dira, irakurle baten gogoetak, eta gero Gerardo hitza eman eta gero bukaeran zuen gogoetak hemen konpartu nahi badituzue, eta konparatu eta kontrastatu eta oso pozik.